Nor pentsetan dozu izango dala? Hitzak ederrak dira. Arantza Egia Iturregi eta Gatikako Jai Batzordeko kidea naz eta Jantokiko lankidea bere bai. Nik emon dut izena, ze ikusten dut Gatikan umeak eta gazteak euskara gitzi egiten dela berba, eta bultzatzuten badu apotxu bat. Euskara da, geuse bat, txikitatik ikasi duna etxean, amak eta aitak eta famili guztia gaza egin duna, eta geuse bat, bastante importantea guretzako. Ni Belarriprest izetako nau. Ze gura udot entzun jentea zer dinon, eta errezau dekote entzuteko eta jenteagaz berba egiteko. Gero baina entzutea gura udot, Belarriprest.